Eta orain, hemen atzean beraz ditugu, Beñat eta Julen
Hasteko 3 kilometro egiten ditugu ikastola bezala, eta gure kilometroa ategean hasiko da, eta tximista Sagardotegian amaitu da. Guk hartuko lehenko dago da ikastola izenen, Trenkeltorritik hartuko egu, herrin emango dut bigarren bueltan, eta gukin bateak horritea animatu zentu zeu. Horrez gain zazpitan plazan, txurixo eta Sagardo astaketa goa, eta horreak horretzea animatu zentu zuen, kultura talde anektu da egon bati horrikaki, eta berra dena batea. Dipitapa! Gure hizkuntza ikasi izan ditu, historia mila